Kaixo guztioi. Bideo honen bidez, gaur egun pilpilean dagoen gai bat landu nahi dugu zuekin. Intsektuen eta antibiotikoen arteko erlazioa hain zuzen. Gaia jorratzeko pausuz pauso joango gara. Hasteko antibiotikoez arituko gara. Zer dira antibiotikoak? Antibiotikoak bakterien infekzioei aurre egiteko erabiltzen ditugun sendagaiak dira. Beharrezkoak direnean soilik hartu behar dira, izan ere albo efektuak izan ditzakete. Esaterako, gorputzeko mikrobiotaren gaineko kalteak, erreakzio alergikoak, antibiotikoekiko erresistenteak diren infekzioak eta abar. Egun gehien erabiltzen diren botika antibiotikoak 1940 eta 1980 artean aurkitu ziren. Antibiotikoen adibide batzuk dira penizilina 1943an deskuritua, fluorokinolak 1980an, makrolidoak 1952an eta zefalosporinak 1958an. Ikusi daitekenez aspaldian aurkitu ziren. Mikroorganismoek dute eragin kezkagarririk gizakiongan? Bada asko uste genuenaren kontrara, gaur egun ikusi dugu mikroorganismo mota batek mundu moderno osoa geldiarazteko ahalmena duela. Horrez gain, pairatzen ari garen pandemia alde batera utzita, badago beste fronte kezkagarri bat. Oro har, gaixotasun infekziosoek urtero 17 milioi heriotzara egiten dituzte. Baina nolatan dute horren eragin handia gaixotasun infekziosoek? Hein handi batean, bakterien antibiotikoekiko erresistentziak garatu dituztelako. Erresistentzia duten bakterioei superbakterio deritze. Superbakterioek beste dozein bizigunek bezala evoluzionatu egiten dute, izan ere etengabeko mutazioak eta autospe naturala pairatzen dituzte. Antibiotikoekiko erresistentzia beraz modu naturalean gertatzen den moldapena da, mikroorganismoen biziraupena bermatzen duena. Euren malgutasun genetikoari esker, hainbat bakterioek mutazioak edo funtzio biokimiko berriak eskuratu dituzte. Hori dela eta, bakterio infekzioen aurkako kure tratamendu estandarrek eraginkortasuna galdu dute eta agente berriak behar dira. Arestian aipatutakoa dela eta, superbakterien aurkako sendagai iturri berritzaileagoak behar dira, eta ingurune kutsatuetan bizi diren animaliak iradoki dira alternatiba gisa. Adibidez, intsektuak iturri potentzialak dira eta ustiatu gabeak. Hainbat intsektu leku oso zikin eta ez higienikoetan bizi dira, eta horren bestez, hainbat motatako bakterioekin egingo dute topo. Baita superbakterioekin ere. Logikoa denez, intsektu horiek mikroorganismo patogenoetatik babesteko moduak garatu dituzte, eta uste izatekoa da superbakterioen aurkako defentsa sistema indartsua izango dutela. Gainera, intsektuak fauna guztiaren 80% dira, eta gehien edatutako taldea animalia erreinuan. Horrela, euren dibertsitatea ere aldeko favorea da antibiotikoen iturri gisa erabiltzari begira. Ildo hori jarraituta, ikusi da intsektuek hainbat peptido antimikrobiano ekoitzitez ditzaketela, edo AMP inglesez, hau da antimicrobial peptides. Intsektuek ekoizten dituzten peptido antimikrobiano gehienak txikiak dira eta lau taldetan banatzen dira. Lehenengoz, alfa-helizedun peptidoak daude, adibidez, zekropina eta morizina. Bigarrenez, zisteina duten peptidoak ere badira intsektuen defentsinak eta dromisizinak. Hirugarrenez, prolina duten peptidoak ditugu, besteak beste, apidaezinak, drososinak eta lobozinak. Eta laugarrenez, glizina duten proteinak daude, zehazkiago atazina eta globezina. Jarraian, zenbait intsektu talde aurkeztuko dizkizuegu, bakterien aurkako konposatuak lortzeko erabilgarriak izan daitezkeenak. Bakterien aurkako konposatuak ekoizten dituzten intsektuen adibide bat lepidopteroak dira. Tximeletak barne hartzen dituen intsektuen taldea da lepidoptera. Ekoizten dituzten peptido antimikrobianoi dagokienez, morizina eta globerina peptidoak lepidopteroetan bakarrik identifikatu dira. Irudietan espezie batzuk eta peptidoen irudimentseko egiturak ikusi ditzakezue. Bombis mori espeziean morizinak aurkitu dira, eta Helicobacter parmigera espeziean aldiz globerinak. Baina horiez gain, beste hainbat peptido antimikrobian aurkitu dira, hala nola zekropinak papilioxutus espeziean. Lepidopteroez aparte, beste adibide bat labezomorrak dira. Labezomorrak Blatodea ordenaren barnea esalkatzen diren intsektu hemimetaboloak dira. Zer dira intsektu hemimetaboloak? Metamorfosi ez oso bat egiten duten intsektuak dira. 3 fasetan banatzen da euren bizizikloa, arrautza, ninfa edo imagoa eta heldua. Labezomorrekin jarraituz, lehen esan bezala, egoera antigenikoetan bizi diren animaliak, labezomorrak kasu, mikroorganismo patogenen aurka defendatzeko mekanismoak garatu dituzte. Eta erresistentzia horri esker, horrelako organismoak giza patogenen aurkako antibiotikoen iturri ona izan daitezke. Ikerketa batean, propietate antimikrobianoak detektatu dira labezomorren zenbait organoetan, eta ikusi da garun estraktu gordinean bakterioen aurkako jarduera indartsua dagoela, Staphylococcus aureus eta Escherichia coli bat neuropatogenoen aurka, hain zuzen. Horretarako, labezomorren garun lisatok aztertu dira.
Garunlisatu aktibitate antibakteriano handipean jartzen denean, sulfonamidak, furanonak eta flavononak bezalako molekulak agertzen direla ikusi da. Molekula horiek biologikoki aktiboak dira espektru zabaleko mikroorganismoen aurka, adibidez, bakterio, onddo, virus eta parasitoen aurka. Gainera, labezon morretatik erauzitako molekula horiek tumor eta diabetesaren aurkako ezaugarriak ere erakusten dituzte. Oraindik ere, konposatu horien guztien karakterizazioa egin behar da, baina orain arteko ikerketek erakusten dute iturri berri eta naturaletatik lortu direla, adibidez, estres handiko ingurunetan bizi diren espezietatik. Beraz, labezon morrak bezalako intsektuak molekula terapeutikoen iturri potentzial garrantzitsuak dira, hainbat nitxo partekatzen baitituzte gizaki eta animaliekin. Bueno, eta hau izan da dena, eskerrik asko entzuteagatik eta espero dugu dena argi geratu izana. Hala ez bada, beran edozein zerlantza ipini dezakezue eta gogoratu doainek arpilatu zaitezketela gure kanalera. Zure gustoko izan bada, asko eskertuko genuke like bat eman eta bideo partekatzea. Hurrengora arte.